ikuspegi feminista batetik, bizitzak erdigunin ipintzeko urgentzia batenga. Krisi sistemiko baten aurrein, zaintza krisi bat, krisi ekonomiko bat, eta aspaldian ja urteten gabiz, esaten kapitala ero bizitzi aukeratu enbir dela. Urteginan greba feministetan, urteginan urtarrian 30ko greban bebai, urten bi osasungintzakuk, hezkuntzakuk, erresidentzietako langileek, bizitzi ero kapitala aukeratu biharrenenga. Eta guk argiak hau gure indarrak, instituzioek, gure baliabidik eta gure aitortzak ipini bidezela bizitza posible etxen daben horrekin jartu biroguela bentsat. Eta etxi Arturo gongo egunetan gure babesleku moron, baina ez da kaso guztietantzako bardin. Indarkesi jasoten aldozuenak egon, esaze bakarrik. Bagaz, amentxegaz, zeure albunga, albuko etxinga, urreko etxin ero gehian, zeure auzokidiga. Aliatu ga, aizpatasunetik. Konfinamentun indarkesi jasoten baza, deitzu telefono numerona, segurure eta anonimure. 900-840-111, edo urreatu botiketa eta eskatu, maskarak 19 eura jatikora bezarrei.